Gaur, leku berri batean hasiko dugu kontakizuna. Santikurutze kanpezun. Bertan, Iñakik eta bere lagunek txakurren trebezia azaltzeko erakustaldia antolatu dute. Hasteko prest dago dena. Jende ugari etorri da txakurren abileziaz gozatzera, eta ziur Iñakik eta konpainiak ez dutela hutsik egingo. Ariketa harrigarriak egiteko gauza dira txakurrok, baina nola moldatuko ote dira gureak? Hasieran Iñaki aterako da Drakeekin. Drake pastor belga malinoa txakurra da, 5 urtekoa, eta Espainiako txapelduna izan zen uztailean. Drake lehen mailako txakurra da, eta gaur erakutsiko du zergatik den txapeldun handia. Drinkari! Puxe! Oso ondo, Drake! Oso ondo, Drake. Orain, Drakek Iñakiri kasu egin beharko dio, eta erasotzaileari heldu Iñakik esaten dionean. Drikatak! Primeran, Drake! Txalo handi bat! Erasotzaileari koske egitea da kontua umeari min egin gabe. Drikatak! Joe, Drake, nora ausartu zuri kontra egiten. Drikalto pie! Okni! ¡Amelatak! Amer sale, hay que volver al agresor. Primeran, Amber, zuba izarela txakur zaindari ona. Bamusi! Opie! Bale, horrela gurtzen dugu Amber, txalo handi batekin. Arizare! Arizare! Arizatak! Oso ondargiz! Ondargiz! Baina ze ondo txiki, eta saltoa egin duzu gainera, zorionak. Opie! Oso ondo argiz. Erakusketa bukatuko dugu 3 txakur txikiekin. Saiatuko dira oztopo handiak gainditzen. Txakur txikiek ere asko entrenatu dute. Gaur beste bat ezagutuko dugu. Bulldog beltz hau txaka da. Animo hirukote! Oso ondo argi! Primera! Segi horrela argi, oso ondo! Oso ondo argi! Venga! Oso ondo! Venga, Romarro, venga para dentro! Ui, ez gelditu orain argi, bikain egiten ari zinen. ¡Vamos, Chaco, que tú puedes! ¡Venga, Chaco! Ui, txaka. ¡Venga, Chaco, vamos! ¡Muy bien! Bueno, azkenan erritmo hartu duzu, txaka? Eta Oto? Venga, ahora, venga, va, venga, Otto, oso ondo, venga. ¡Agujero! Venga, Otto, venga. Baina Oto, zulotik pasatu behar duzu? Venga, Hori bai, Oto. Eskerrik asko etortxagatik, espero dugu erakustaldia gustatu izana. Txalo bero bat gure txakurrentzat. Venga, hor! Erakustaldia primeran joan da, eta txakur guztiak bikain aritu dira. Zorionak denoi!